Guretzat, ohore da Harri Luze Challenge ekimena getxoan ospatu eta gaur aurkezpen honetan izatea. Poz handiarekin lagunduko diogu gaur Swingcamp getxori Harri Luze Challenge igeri ziarkaldia aurkezten. Proba honek Abrako ziarkaldiaren lekuko hartzen du. Lehen edizioa 1924an egin zen. Hortaz, oso ona da proba historikoa berreskuratzea eta gainera erabat solidarioa izatea. Eta oso garrantzitsua da getxoko kirolaren aintzindariak gogoraztea eta errelebo hartzen dutenei laguntzea. Izan ere, udalerriko kirol tradizio luzeak, lehiaketak antolatzen aintzindari izateak edo hainbat modalitate oso goiz sustatzeak modu kolektiboan lan egiten dugunean, daukagun gaitasun handia gogorazten eta baloratzen laguntzen digu. Gaurkoan, ekainaren 28an, 28an Harri Luze Challenge itsaserkaldia aurkezteko bildu gara posible egiten duzu honokin. Harri Luze Challenge, 3. egitera goaz, eta amets bat bezala hasi zena lan askoren ondorioz errealitate bihurtu dugu. Porque muchas veces lo importante no es el trabajo a realizar, sino el camino que nos lleva hasta allí y aquellos y aquellas que nos acompañan en el camino.